izango dira. 3 arlo handi batzuetan jartzen ditugu. Funtsezkoak bata, funtsezkoak ez diren proiektuak bertan bera ustea edo atzeratzea. Hau da, adibidez, Santa Clara Oarteko itsasargiaren proiektua 4 milioiko kostua daukala. Udaleko turismo bulegoa uste dugu momentuz aparkatu egin behar dela, 1,7 milioiko kostua daukala. Eta baita ere, Iztuetako biaduktua uste dugu atzeratu egin beharko litzatekeela 5,8 milioiko kostua daukala. Bigarren punto nagusia, proposatzen dugu udal COVID tasa ezartzea Donostian, Donostiako EH Bilduk proposamen hau mahai gainean jartzen du. Udal zerbitzuengatiko udal tasak 5% handitzea merkataritza kate handiei. COVID-19 osasun krisiaren garaian 10%-tik gorako etekinak izan badituzte. Hirugarren puntua izango litzateke diputazioa bere kabuz iragarri duen murrizketen aurrean, udal talde guztiei proposatzen diegu erantzun adostu bat ematea. Eta hau da, diputazioa izan dadin zorpetuko dena, eta ez udala. Herritarrengandik gertuen dagoen erakundea baita. Hori izango zian finantzek eta iturri nagusiak proposatzen ditugunak, eta gero beste arlo bat komentatu izuetan bezala, nun jarri lehentasunak, nun jarri inbertsioak, ze inbertsio proposatzen ditugu, 96,5 milioi euroko inbertsioa. 10 milioi hau da proposatzen duguna, 10 milioi zaintza eredu berri baterantz aurrera egiteko, sektore zaurgarrienak gehiago eta hobeto zaintzea. Larrialdietarako eta kontziliaziorako laguntzen aurrekontua 125 handituz, sektorean enplegua duina sortuz eta aldi berean saltoki txikiei laguntzen. Arlo honetan proposatzen dugu udal bono soziala oinarrizko beharrak asetzeko eta Donostiako saltoki txikietan erabiltzeko udal bono soziala. Beste arlo batean 20 milioiko inbertsioa proposatzen dugu enplegua sortzeko tokiko obra publikoa sustatuz, hau da, udal azpiegiturak bizi berrituz, adibidez, kiroldegiak daude berritzeko, Gehienetakoa, Edarnotakoa, Kaskakoa, hau da, udal azpiegiturak, kulturetxeak daude berritzeko, futbol zelaiak ere daude, eta ere, zaharretako irisgarritasuna ere hobetzea proposatzen dugu. Bestaldetik, laugarrena 10 milioiko inbertsioa Donostiako ekonomia berbideratzen hasteko eta turismoaren sektorearekiko mendekotasun txikiagoa izan izan. Laugarren puntua 6,5 milioi mugikortasun sistema jasangarriago berri baterantz aurrera egiteko, bidegorri gehiago, peatonalizazio gehiago eta nola ez, horrekin batera, ezinbestekoa da, garraio publiko gehiago eta sarea hobetzea.